Bueno, nik danadako listo. Baona, kainoluek, oiari eta arterie, atun erosti falta, sanrokitan marmitzitzen etorteko talara. Ta asko pregunte ez da zuei eia, zeren tenidudakon Bermeotuna World Capitalek, ba sanrokikaz. Bueno, ba atunen munduko kapitala dela Bermeo badinogu, igarri hitzen dalakon esango da, ezta? Eta zein ze Bermeoko jaize atunega zeren tenidu gizo dakona. Sanrokiek, atunen kosteri hitzen esan da para, talara etorteko, familizegaz, agunek askuadrilegaz, jateko eta celebrateko. Eta zer zen da? Atunega ziniko marmitze. Bai ez hori bakarrik, Bermeo atunen munduko kapitala da, dakulako, bajureko sektore bat, temporadan, atune ekarten dozkune, galuzi ekarten dozkune, bai ebaitze be, konserbera, ospetsu eta kuselakon, itxu zupeteko konserbak itzen dabeinak, itxu zupeteko kalidadiak, eta zelan ez, munduen zehar, Bermeo izena eskine danatara erundauien, atun izoskailuen, atun kongeladoran, atunero kongeladoran sektorie dakulakon, eta mundu osuen arrentzen itzen dan atunen 100%a Bermeon basi edakoien enpresatako atunero ekitzen dabilako. Bitu zuek, zelako potentzi mundarea da Bermeo. Eta ez dakun motiborik celebrateko, baurretxik, sanrokitan, zeupe pentsaten basu motibutaku zela atunen munduko kapitala dela esateko Bermeo, hartun kuadrilie, hartun bauna zapize, terterie, koiari eta erosi etxeko atune erosi egaluzie, eta celebra, sanrokiek eta celebra atunen munduko kapitala Bermeo, Tuna World Capital dala.